Denon kalean, hiriaren kanpo aldean, hijitoentzat etxe berri bat ireki dute. Antxe da Ana gure kazetaria. Aurrera, Ana! Kaixo ikusentzuleok. Hiriko udalak hemen nire atzean ikusten duzuen etxe ederrau ireki du hijitoentzat. Etxe honetan hartuko ditu gure udalak hijitoak, etxerik ez duten hijitoak. Hijito batzuk hirian bizi dira, pozik, baina beste hijito batzuk ez daukate etxerik eta udalak etxe honetara ekarriko ditu. Etxeak lau solairu ditu, eta solairu bakoitzean hiru etxe bizitza daude. Beraz, esan daiteke 12 etxe bizitza daudela. Etxe bizitza bakoitzak 80 metro karratu ditu. Etxe bizitza hauek hiru logela, egongela bat, sukaldea eta komuna dauzkate. Hainbatek pentsatzen du hijitoak Andaluziatik datozela. Hori ordea ez da egia. Historialari batzuek esaten dute Egiptotik datozela. Hori ere ez omen da egia. Ea ba, egin dezagun historia apur bat. Antropologoek esaten dute hijitoek Indiaren iparraldean dutela jatorria eta 15. Mendean etorri zirela Europara. Gaur egun mundu osoan sakabanatuta bizi dira. Hijitoen ama hizkuntza romania da, baina hijito gutxik hitz egiten du romani garbia. Romania Europako hizkuntzekin nahastu da eta toki bakoitzean dialekto berri bat sortu da. Esaterako Espainian hitz egiten duten dialektoari kalo esaten zaio. Beren kultura bitxiagatik eta beren izaera xelebreagatik, hijitoak gaizki ikusiak izan dira beti. Bigarren mundu gerran Hitlerrek makina bat hijito hil zuen arrazakeriak bultzatuta. Euskal Herrian ere oso fama txarra daukate. Gure erakundeak saiatu dira hijitoak gizarteratzen, baina jendearen iritzia ez da zeharo aldatu. Gaur egun oraindik jendeak ez du hijitoen ondoan bizi nahi. Hauxe izan da dena gaurkoz. Hijitoen etxe aurretik Ana Miru mirutegiarentzat. Hainbatek pentsatzen du hijitoak Andaluziatik datozela. Hori ordea ez da egia. Historialari batzuk esaten dute Egiptotik datozela. Hori ere ez omen da egia. Ea ba, egin dezagun historia apur bat. Bigarren mundu gerran Hitlerrek makina bat hijito hil zuen arrazakeriak bultzatuta.